eguzkia lagun ekintzaz, urteurrenez eta sokaz beteriko asteburuaz goza dezagun. Asteburu osoan zehar, Aiarako Ainezeko jaia, Gora Jaierrikoiak eta Laudion Letras Galegas jaialdia. Larun batean, Artzinegan Untzillaitzera mendi irteera. Laudion ikastolako jaia ospatuko dute. Orozkon Bizkaiko lehenengo azpigorri txapelketa eta soka. Aiaraldeko kirol topaketen barruan jokeia Laudioko Lamusa ikastetxean. Laudion ere Israeli boikot eguna. Balzenekien Amurrio kantzokian goazen ikuskizuna egongo dela. Eta Faktoriaren 3. urteurrena ospatuko dugu. Ze gehiago? Laudioko Orbeko etxean 9 kontzertu eta Drungorri aretoan rap, dancehall eta drum and bass gaua. Igandean, Laudioko Ermualden Santa Lucia jaia ospatuko da. Eta Amurrion Txakolin egunaren 25. edizioa ospatuko da. Okondon Urrezko Aizkolariak. Eta Laudioko San Pedro Elizan San Roque musika elkartearen kontzertua. Aiaraldearrak ere, barraskiloak bezala, eguzkia atera bezain laster kalera ateratzen gara. Gozatu asteburua!